Abesten du, bateria jotzen du, soinu teknikaria da, eta hori guztiak gutxi balitz, bi umetxoren aitatxo da. Gaur gurekin, Aritz Lete. Juhu! Kokain taldeko abeslaria eta Kobra taldeko bateria jotzailea da Aritz. Etxean ere izango du nahiko lan, baina tarte bat bilatu du bere agendan gaur nirekin krep gaziak edo galeteak prestatzeko. Sustrai taberna krepetegia da batez ere. Donostian dago eta beraien eskaintza zabaleko bi krep egingo dizkigute. Bat gazia eta besteak gozoa. Batek bakallo eta piperrak ditu eta besteak idiazabal musa, irasagarra eta entxaurrak. Maila goreneko jatetxe bat bisitatuko dugu ondoren. Bailara jatetxea, Bidaniako Iriarte jauregian dago. 5 izarretako hotela ere bada. Eta egingo diguten postreak gutxienez 5 izarretakoa ere izango da. Gonbidatua ere 5 izarrekoa, adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenao, Aritz Letekin, ongi etorri, zer moduz? Oso, ondo? Zukaldatzeko prest? Beti prest. Beti prest? Bai, ondo zukaldatzeko ez da egiz, baina. Indi bezalako aiz, ningo jau, eta gero bateatzean ikusiko jau. Hori, beti. Daztatuta probatuko jau, ez da? Hori, bai, ni goziakin torne. Goziakin etorri aiz? Bai. Bagaitu bi. Ba, elkarrekin ningo jau, krep galet, krep gazi bat, ikusiko zu errezeta, bikaina. Adi lagunak. Lagunak, eta Aritz, garatuko ja errezeta momentu batean, bale? Erreza izango, hemen, betzak, krepa ingo jau, krepa masa, errez, irina sekau, harto irina, sekau, sarrazeno irina, biak naztuko ditugu gurakin darrautzakin, gatza tanto bautako jau, eta birrindu ingo deu. Perfecto. Birrindu, eta besti gabe, gio erreserbatu ingo deu, zatikan reposua ondo etorte zaio, gio lan egin alizateko. Eta hemen dakau guruin pixkat, erabiliko deula sartagilan emateko, gio bota, krepain, eta krepan barruan, sartuko deu, arrautza erditan, gazta eta urdai azpiko egozila bueltan, eta gero, hori itxiko deu, eta hori izangoa krepa. Eta hori laguntzeko, ingo jau, hemen, harto gozuakin krematxo bat, ingo deuna da, tipulina gorritu, hartua bota, gero ardo txurila, gero esnegaina, berrindu, iragatzi, eta hori ja krematxo gozo bat eukiko jau. Eta hori dana laguntzeko ere bai, ingo dugu entxalada bat, rukulana, ingo ditugu tomatiak zuritu, labenerre, eta gero parmesano eta entxaurrakin ingo dugu nasketantzeko bat, eta dana lineatuko jau horrekin. Ni galdu nabia, baina gero... Galdu baiz, pungora, ia zer gauzak galdetu jak, eta pungu haitu. Bueno, hiri jarriko ja, momentu baten, nola, hau, martxan jarri berdiun, eta gero, reposatzea jarri berdiun, erraz. Birringailua erabiliko, kontu zibiliai, Birringailua, barruan daunian emaiok egurra, bestela aldia da gritia zekau. Orduan hemen txedakak, oso horrexaek, osagai guztik bota, ondo birrindu, eta gero iragatzingo jaue bai, zeatikan baki betiko azalpusketan bat, okurrumito bat egatzen baek, kendu alizateko, bale? Harreko jator, eta gero ja, behin inda daunian, berta bota, eta iragatzita guzteko, bale? Bueno, eta ni hasiko nauk, egin hartuan krematxuan, iepa. Bale, hasiko nauk? Hasi, eman, ekin eurra. Eta bueno, aldi berian, kontatu jak, Aritz, basekia bi taldetan ibiltzea izela, bueno, bat, kokein taldekua, salua hemen honuan da baseki bertan ibiltzea izela, baina hik beste bateria. Kobrare, bai, ezta? Bai, gero kobran baitare, bai. Hoize, bi pareja bezala eukitzia, bi matrimonio, o... Bi lan, bi matrimonio, bi lan, bai. Bueno, azkenian batzuk oso lagunak, bueno, dana lagunak, baina, bueno, Ibartarrak, kokein, aspaldiko lagunak, eta horre kartu ginean Ibarko lokaletan, geroztik,
hasi ginen, da, hortxe, 20 pik urte eta gero... 20 urte ja martxan, Igual matrimonio, badik, ez? Bai, esango nik, eta matrimonioa, gaur egun asko irauten dudetakoa. Asko. Bai, eta kobra, bueno, 5 urte berandu xedo hasi nintzen, behaiekin, eta horre bai, beste matrimonio bat. Bai. Eta, bueno, galdetu nahiko nian, egia esan, bueno, askotan jendea talde baten joteik bestian, da igual bitan abeslariek, baina baten bateria jotzek eta bestian abeslaria izan, ezta? Hori da, bai, kokinen bateria eta kobran kantantia, abeslaria. Abeslaria, eta nola, bateria izan, da aurrean nahi joan igo eta danan aurrean jarri, o? Ni bateria sali izan hau beti, baina, bueno, momentu baten, ez dakit, abesteko aukerare sortu zen, eta esan, venga, aurrea, inberra baldin badago, ingo jau. Eta orduan kokein hortan esaldie sekula utzi mikrofonua hartzen, oze? Bai. Kosta da, baina batzutan txapa pixkat ematen diat, eta esan, koro batzuk hemen igual, eta, bueno, egia esan zati batzutan, eta koro batzuk eta arteazkiat eta hola, bai. Eta adibidez, nun gozatzen de gehiago, zein gustatzen izan zai gehiago, esatek, o batzutan bateria eta... A ber, galdera hori askotan... Segun ze konzentu mota, segun nun da, neba igual aldatu itek historia. Berdia, kanpoa, jungo zeitek. Bai, goiaratxo ban nahi dek, gauntzeko. Bai, eta hola pixkanak abotatzen joan, presik etziuk eta. Eta, hoxe, bietan guztua, erantzun pixkat, bueno, berdina esango nuke, baino... abeslari izan da, pixkat hautsa zaindu beharra, ez dakiz, eta, bueno, baterian, izan beste. Baterian, fuerte, on bihar, gabe estiramentu egin, abestiak eta desberdin. Bueno, a ver, ondo jotzeikenak, dana, hola, eskumuturrak eta itek. Nik aldiaten aitek eskumuturra pesua eta... Nik hori adibidez, gaur hori indek, irabila gaiuak inbirrendu berdek, baina... Normalian barilla batekin aztea izenean, guk lanian bai azkenien igual krema pastela egiten da, horrenean eskumuturra. Claro. Gero ukalondua. Eta doian nekateitzan nian, ra. Bai. Baterian fino ibili beharrek, ez da? Suposatzea baietz, nien hau fina. Nien hau gozo fina, baina. Batek jasen dituan bilatzen. Vale. Hain dituan bilatzen gatza urbildu jate bai, pixkat. Bai, urare bota bek, bai, gatza bota jokola, eskusola... Beste hainbeste, bai. Oitek eta arrazoia. Eta ura? Bikain. Eta ura ere, bai. Dana, ez? Dana, bai. Bueno, eta Ariz, guantxe bertan, zertan zabete talde bakoitzian, zer prozesutan, nola pasazue histori pandemia hauetare, bai, azkenean taldekiek asko sufritu ezu, ez da? Dexente. Kobrakin, adibidez, bitu, justo pandemia hasi baino hasi, eta handik 2 astetara atea genian zea, gure azkenengo diskoa, Fire izanekoa, eta nahiko faena izan nuen, esan den genian, bueno, igual 2 aste kontua izango, osea, 2 hilabeteko kontua izango, pandemia, ez dakiz, eta 2 urte. Eta orduan, bueno, saiatu gaituk ahal izan diauna egiten, ahal izan diaun gehien jotzen, eta nahi baino asko segutxeo bilo gaituk. Baina, bueno, oine justo kontzertu batzukin eta ziko gaituk udazken hontan, eta bueno, horiakin egia esan. Ez que egia esan horiek, zuek disko bat arteatzen zuet, disko kaleratzea gauza garraek, baina geho holtz eta jun, plas eta lekuta eta disko berri horrekin da jendeak. Lana basek. Ez da bakarrik kontzertura junda bar, gero lokalian ordu asko sartzizki hau, eta... Baina hor sentitzeke bai jendia izen gustatu sakon abesti berri, nola jarraitzen duen, zenbat abesten duen, ez da? Beti gustatu nahi, baina beti estek nahi bezala teatzen. Baina, bueno, azkenian ire barrua teatzen dek, eta gero jendean gana iristen maldi bai, fenomeno. Hori gertatuko, azkenian igual diska batian, bueno, zenbat kantu jarrituzu azkenengo diska honetan, 10. Eta 10 horietatik ikustek bitukela hor arrakastatxunak, baina gero ikustek jendiak beste batek igual zirrana gehien ziokela. Karo, hori azkenian musika sentimendua, eta hiri honena iruditzen zaikena, igual niretzat ez tekan ona, edo niretzat beste badek onena, edo hori pixat transmisioa, ez? Transmititzen dana, eta orduan, bueno. Baina zuek normalian. Ez da zerbait matematikoa, hori iristeana da. Baina zuek normalian
Molen, ja, badakizue gutxi gura bera zin izangoekin abesti izarra beti bat zaudek. A ber, dan nahituk diskua, baina abestin bat beti izateko grina gehiena o fama gehien hartzikena. Bueno, a ber, beti abesti bat aurkezteako orduan, oza, disko bat aurkezteako orduan, beti abesti batekin astea, ez da gizet, abesti beti pentsatze, bueno, a ber, zeinekin ateako gaitu, hori, saiatzea nolabait, jendea gana iristen, eta hori da, bueno, hau, igual hau honena dek, disko aurkezteko, edo ez, bueno, hola biltzea gaituk. Singleak, ez? Singleak biltzen dianak, horiek aukeratzen, eta... Eta asmatzen dezu, adibidez, zenbat disko dazkaia kokeinek? A ber, kokeinek... Bost. Eta kanta arrakastatxuetatik zenbat, disko horietan zenbat asmatu zu, hau izan dek arrakastatxuena, eta plaza junda, zuen artean, nik arrazoian, nitxekan, eukan arrazoian. Bueno, hori ez, baina iten dira, jode, hau, bueno, abiez azkenengo, bueno, eta genean epe txiki bat, bi abestikin, eta, hori, ez da, 6-7 abesti aurretik, lokalian inda, eta, venga, bi aukeratu berdizki hau, eta, bueno, nahiko buruko minakin, baina, bueno, azkenean, nik apustu honeatik itea, nik honeatik, ez da izan, eta ni batzutan nahiko buru gorra nauk, eta, ez da, venga, hau ingo diau, ez da izan, eta, nik eba, eta horri biltza ditu, pixkat, nahiko demokrazia bilatzen, potazioa, venga, ez da izan, hola biltza ditu, eta, bueno, azkenian, apostuak gotituk ez, no? Apostuak ez, baina, bueno, hortxe, netzat hau biadek, ez da izan, eta, bueno, hor gusto kontuak, azkenian. Bueno, eta esku hartian, guantxe, ze kontzertuak azuen, nun ikusiko zaitu urrengo lekutan, bueno, kokeinekin oineko lasai gabiltza, egia esan, pasadan dudan uste baino gehiago jodeu, ze itxura honik etzekan asuntuak, eta baino kobrakin oin udazken hontan, justo igande hontan ondarrun, joko diago, 24an, eta gero, bueno, Salamanca, Burgos, bitiko haituk, horre Valentzira, baita ere, eta... Polita ya martxan dakazu, Bueno, fetxa batzuk, data batzuk eta, batzuk dekor, baina, bueno, a ber... Ondo, ordu martxan hasitakoa zate, bikain. Ema joko rei eurra, sartu behian. Sartu. Behi behian, bestela gainezka ezitian. Hortxe, topia hortxe. Ema jokor. Venga, Piskat hartu, ura hartu behar dizak, oian behian masa bakarrik eukikoek. Oide, garrazoia. Horre utzi? Horre utzi, guen piskat azigotzen, piskat. Goraino iotzeko, bikain, haide. Oso ondo, bueno, hemen txegeldituko gara, tipula pixkat gehiago horritzia, guantxe masaia indautziko deu, eta bitartian jungo gara Sustrai tabernara, hau Donostin ziok, eta eundoko krepak iteizkile, guazen ikustea. Kaixo, Joseba, nagore naiz. Donostian gaude, egiako auzoan, eta gaurkoan, Sustrai krepetegia erakutsiko dizuet. Bueno, Sustrai duela 15 urte ireki nuen, 2006an, ikastolatik aterata 8. mailan, sukaldaritza eskolara jo nintzen, eta hor 5 urte eman nituen, da azkenik 24 urterekin, hau jarri nuen. Eta aitari esan nionean ireki behar nuela krepetegi bat, esaten zen, baina nola krepak? Zik txorakeri da hori krepak jarri txuleta. Eta baitu, 15 urte ondoren, hemen jarraitzen dut. Gehien bat gure bezeroak gazteak dira, baina orain gazte horiek bere gurasoekin, bere lankidekin, eta adina ere zabaltzen hasi da. Eta, gaurkoan krepak egingo dizkizuet, baina baita ere badaude, entxaladak, pasta, arroza, lasaña, kuskusa... Gaurkoan egingo dizkizuet 2 krep, bata gazia eta bestea gozoa. Gazia aitari eskaini nahi diot, zebera esan zen hori, txuleta jarri. Karo, etorri zan lehenengo egunean, bakaioa piperradakin betetako krepa jarri nion, eta, karo, hasi zan, ze goxua, ze fina, oizu oso goxua dago, eta baitu. Taberna aurkeztu dizuet, osea, guazen krepak egitera. Gaziarentzako erabiliko dut bakailua piperradakin eta bexamela. Eta gozoarentzako ideazabalgo gaza musa, membrilloa eta intxaurrak. Kreparen masaiteko erabiliko dugu esnea, irina, arrautza, gatz pixka bat eta olio pixka bat.
Krepan masa egiteko, lehenengo gauza botatzen dugu esnea. Olio pixka bat, girasolana, hola ez dio ematen zaporea, eta gero gatz pixka bat. Baita gozoetarako kreperdina erabiltzen dut. Gatza erabiltzen da irinaren zapore hori kentzeko. Gero botatzen dugu irina, eta fuerte mamartzaio grumoak ez geratzeko. Azkenik arrautzak bota, eta ondo irabiatu behar da, astindu behar zaio ondo. Arrautzak nahastuta, hau badugu prest, masa kolatu imar da, honek usten ditun grumo txiki horiek edo azalen bat utzi badugu, honekin kenduko dugu. Masa badugu prest, eta jungo gera plantxara, berotzen daukadala ja. Olio pixka bat botatzen da, lehenik botatzen dugu masa, eta nik beti espatulakin iten dut. Badago Frantzian, te bat alderantziz izango balitz bezala egurrezkoa, ematen diotena buelta masari, baina nik beti espatulakin indut. Baditugu krepak, prest, betetzeko. Bexamela botatzen diogu, eta ondoren, bakaiua piperradakin prest dugula ja. Azkenik hau izten da, eta plantxan jartzen dugu. Seiatu inbardalako. Noizean behin ere esposaketak egoten dira, nahi baduzu ere zure esposaketa hemen jarri, nerekin harremanetan jarri eta ingo dugu zerbait. Eta guk hemen azkenean dekoratzen dugu pikillo saltxarekin. Krep gazia egin dugu, orduan orain gozoa ingo dugu. Masa bat hartu, eta hoxe, idiazabalgo gazta musa da, iten dugula nata, eta idiazabalgo gazta urtuta. Jartzen diziogu intxorro batzuk gainetik, eta azkenik irasagarra. Eta gaziarekin bezala, izten dugu, eta berriz plantxara. Krep gozoari botatzen diogu siropea. Kasu hontan, fruitu gorriena. Idiazabalgo gaztarekin iten duela zapore ona. Bale, Joseba, hemen dauzkazu krep gazia eta gozoa. Gonbidapena egiten dizut etortzean nahi duzunean, Egia auzoan gaude, sustrai krepetegia. Donostiko auzorik alaiena. Venga, eskerrik asko, jo! Ai, ama, nagore, baina ze txukuna krepoiek, Aitan zako intzilean hor bakailuak inda hor, unola bexamela jarri zioken. Ai, ama, ze gauza ona. Gozuare bai, bilak mundialak. Oso ondo, eskerrik asko nagore, eta jarraitu lan txukuna egiten iten dezuen bezala. Bueno, gu jarraituko dugu, gure krepakin. Hemen, inbiardekena eudiek, iragatzi, txukun, goiara bat emango jat. Bakitela nolain, Bai, hola, bolka hola zai. Una, igual nagore kontratako ilazteak, horrunduan egon da. Tita. Bertati, Bueno, esan dekela, lanea, adibidez, noa jute zeate zuek grabaketa historiketa itea? Kokeinekin toki desberdinetan egon gaituk, baino, egon gaituk horre bomberenan garratu diao, gero Bilbon baitare, Sanpekin, Sanpekin indiao bai kokeinek eta bai kobrak, kobran teknikariadek eta bere koba estudian indiao, askotan, eta kokeinen azkena ingenia baitare gaztaina estudietan, hor sestuan, inago gaztaina egin, eta nola moldatzea iztalde batekin da beste egin, ensaiatzeko garaian, edo... Albaet, egun berian bila egin da. Astian zema biherren saiatzen dezue? Oain, astian behin. Astian behin? Baina, boladak ote ditu. Igual, diskoa prestatzen baldin badabil, o dan alekoa, iten dekena dek, igual astian pare bat aldiz, o hola ebiltze gaituk. Baina,
Baina, bueno, oin momentuan, astean behin, eta albaldin bat dana egun berian. Ona, eta grabaketa horiek, divertigarriak izateituk, o bere tensio puntua etortzek egun horietan, o ze nahi oso, grabaketa batea egun, edo holtza baten gainea egun... Bueno, ezberdina ditu, baina niri adibidez, ni soinu teknikari bezala ere lan iten diat, eta orduan netzat oso divertigarriak, oso gertutik bizitzen diat, eta bai eta kontzertuak baita ere, claro. Baina, bai, gero grabaketa netzat gozada diat, beti ikastek zerbait, edo bestia nola iteiken fijatzea izpiskat, eta beti saltza hortan ibiltzen gaituk, eta orduan, netzat oso divertigarria, eta bazekak hor beste xarma bat, gero, hori abesti hori betirako gilitzeituk, eta... Ze izaten dago zaio, hori pertsonara bera izango, baina txekia baterian soinu arrabatzia dizkantzako, abotza, gitarrak eta bajuak... Bai, danak zeka. Lan pixka, baina bateria, mikro asko dituk, ez dakize, orduan, lan pixka gehiago zekak tatzerako orduan eta grabatzeako orduan. Bueno, grabatzeako edo bintzat, gero nahazteko, faktore egiezodek, eta baina, behin burua jaten hasta izenian eta probatzen eta gitarra batekin neotiare ez dakizen baden bora, osea, Bikain, hemen ingo ja etegunak bezak, hau zuritu ingo eski hau, eta gero labea sartuko jo esan dion bezala. Ingo ziunak hemen isa bat, gehiagi sartu gabe barroa, justu enborra, txosten ateatzean lekutikan, isa bat ingo ziogola, prestatuko eski hau, zergatikan, uretan eskaldauko eski hau. Eskaldau bat emango zio bi minutuko hau minutu erdi, eta horrekin lortuko jau gero azala errez ateatzen. Igual ja, pasan hauk. Vale, ez, ikimirekeneko ondo igurtziz, rast. Eta rast, bale? Bale. Hori zorrotxa, hon behar digu. Hau etzeko zorrotza, Injoko honekin. Ja. Injoko honekin. Hau zorroztu ingo jau pixkat. Honekin, bai. Horrekin errezago, ez da? Guan ez da biatza moztu, Ez. Eta zehazki, esan de soinu teknikaria izela, baina bi grupo betako haudek ire hogi bidea, o aparte bere soinu teknikari bezala lanian aritzea iz? Nahi bai, musikatik bizitzia, baina nahiko, ez, utopia. Bai, eta ez, ni soinu teknikari bezala iten dia lana, batez audio postproduzioan, eta hori, diat, zinean, telebistan, olako gauzak itizkiat. Eta, urtetan zehar egon nauke estudio baten, soinu teknikari bezala, eta, filma batzuk indizkiat, Alasa eta Zabala, eta oinazkena Hil Kanpaiak, Imanol Raiona, Bian nahi ere, Imanol Raiona, eta, Operación Concha, eta, horre... Batzuk indizkiat, bai. Eta horre bai, ze nungo esatzen de gehiago, zine inbiardeken nian, edo... Hombre, zinea oso divertigarria dek, eta ez dek bakarrik... Baina gogorra izate galdi berian, ez da? Jornada oso luziak, denbora asko... Bueno, ni rodajetan enauke goten, ni estudioan, Ia montaietan eta holako historietan. Bai, ni estudioan sartu da horre zuluan, eta... Baina, nahiko lan kreatiboa dek, eta igual... estena bate nolako giro berezi bat sortu berdek, ez dakiz, eta orduan, horre bazeka kreatibitate punto bat, ez eta lan teknikoa izan. Eta historiak sartu, edo aize bat, edo, giro bat, aize bat, zerbait ez da, baina... Aizea, o burrumba bat, o zerbait dola. Hil Kanpaiaken adibidez, ingenian izan duan, ahotsak bakarrik utzi eta gainuntzeko dana berri zen genian, eta hori bazekak hor. Olako pelikula bat, enzima denbora tardatzen deko olako histori bat, ola makinatzen, olako lan kontu bat betetzen, ola pelikula bat. Gukola media bezala, 8 marraztea. 8 marraztea, Bai. Eta aurre, eta berrio, eta geho zeitezu berrio, ostia, hau ez dekain ondo gelditu, berrio jarriko jau, berrio. Hori nizte bukatzen, hori soinu teknikarian, pura hostia, beti, hau, gaurre, egun baten konbentzituta eta aurrengo gunean... Zendia da inila. Zinean atzo, venga, berriz aldako diat, eta, egunen baten beti esan berde, venga, ja, uneaino, eta listo. Bikain. Hauek ingo eskia una, gero ere bai entxaladan gainetik botako zizkio, ingo jaunak hola pusketetan txikitu, bale? Bale, hemen jarriko ja, tomate aukenduko zomenikan, eta aurrea. Hola, txikitan ingo jat, o...
Bai, hola xe, bikain, behitu zen. Eta gero hemen tomate jarriko ziola, mentxe garriko jo, eta honea botatzitu, eta listo, bale? Bueno, eta musika mundura, nola iritsitan, nola izan nuan nire lehendabiziko urratz hori talde baten sartu, eta bertan martxan jartzeko? Ba, a ber, nik uste, bueno, rokan zea hori nire anaia Oskarren bitartez etorri balaz, beak entzutezian jebila, roka eta hola, eta, bueno, ni nire logelan eta beha bere logelan musika topea jarrita eta beti entzuten nian nire lan. Etxeko lanak egiten, no? Ez, baina, bueno, ni nahi honian aneon, ordo. Eta, bueno, beha gaitze ziana, nik esan dira, baina zerrek, nik entzun nahi diat, eta bera oso, zeadek, bere diskuekin da nasaitzen, da ikutzeik etzeoan, eta orduan, bueno. Ikutu inber orduan. Eta justo lagunen gana jute guanean, nik aproitzatzen ean, da bere lan txartu, eta, venga, a ber, gaur hau entzuten egon ze beti ustezian azkena, entzuteziana azkena ustezian, da. Eta esaten gaur hau entzundik, eta, bueno, hola, hasi, bueno, horren aurretik pandera jotzen ean, da, trikitilari zean baita ere, eta, bueno, nik uste... Etxetik orduan gurasok eta sartu ziren pixkat, bai, trikitixat eta panderon da historia pixkat. Bai, behaiek entzute zeatelako pixkat, eta bai, horti, nire amonak bai, jotze zian panderoa pixkat, eta orduan, eta txundituta uste zian, panderua etxian zio, eta nahiak zeidek entzuten dago. Zerdekao, Gero bateria nahi niala, ez dakize, eta... Kriston txapa eman da gero, lortu nian. Etxian garri ban bateria? Etxian ez, garajian lehenko, eta usteat, 3 egune bakarri honitu alan. Bi aldu ziren no baita. Eta gero justo ibarren, entzizkeaten, oin gaudeken saiatzen dian lokal loiek, eta... Beizak, zautzen ebai, nigo horatzen hau, kriston ondo pasatzen gina, nigo zitxon, folklore, Iuna Beltz, eta juteituan, leno grabatzen ziren garajetan daola ensaiatzen, baina gero intzien Biztalegren, elekua, Biztalegren, gune bat ensaiatzeko, eta... Latza guan area jutia. Nire bai gustatzen, guke egiko nizkian 10, 11, 12 urte, anaiak sarruak, area jute dituan, area jundan, arratzaldia pasatzia guan. Kiston ambientia. Talde batzuk ezautu izkia, torrean zauzkoak, bueno, eraso taldekoak, oso laguna dituk. Eta, bueno, Deloreanekua, bueno, ITV aurretik, eta... Bai, batzuk ezautzi izkiat. Egia esan, latza guan, gizartze ditzan area, eta dana arrautzka japaetian, lau bateria, etzekizen gitarra, bafliak... Bai, dana bat abestian gainean, talde guztiak, lokal berdinean, ez? Bai, bi bezala zitxauden, baten barruan ate bat zitxon, da beste batean jute ditzan, arre. Baina talde pila, eta traste guztiak jarrita, eta... Latza guan, nire eukin nizian, nire... Lehenguzua patxire, kirkilakoa kalambrazo beste talde bat eukizilean, gero nea nahi ere beste zilean beste talde batian. Eta, latza guan area jutia. Izen hona zedek, kalambrazo, eta osautzen izen hona gatein, metraieta eta olakoak. Latza guan zeatik, area junda, ja, ondo pasatze guan. Gainak ego justo onduan zitxono basket eta futboleko kantxa bat, eta batzuk jolazten, beste gitarra jotzen, latza izate guan. Hemen txegaitu martxan, entxalada iaia aurratuta zekau, hemen tomate zuritzen jarraituko jat, hartua martxan, eta bitartean jungo gea Bidaniara. Bidanian ikusiko zu, eta eundoko jauregi bat, bertan Enrique Fleischmanek eramateu, jatetxia eundokoa da, kalitatea handikoa, eta zerrobe esautzeko, erreportai honekin, area jutia. Eguerdion, Joseba. Hementxe gaude, Bidania goiatzen, ni Iban Muñoa naiz. Iriarte Jauregia hotela erakutsiko dizugu eta bertan daukagun Bailara jatetxea. Aurrera. Bidania goiaz da Gipuzkoako herririk altuena. Eta gutxi gora bera Gipuzkoa erdian dago. Horregatik hemendik kotxe hartu eta denbora gutxitara bisitatzeko Euskal Herriko txoko asko. Iriarte Jauregia berez orain ikusten dezuten bezala, 1815 eginda zegoen. Pentsatu, epoka hori dela Donostia, Labretxa, Napoleonen bataiak eta guzti hori, boom arkitektonika handia dago eta eraikin berri asko egiten dira. Orduan egin zan,
Donostiako momentu arkitektoniko horretan egiten ziren eraikinen moduan. Lehenago aurretik baserri bat zen. Etxe hau nire gurasoek erosi zuten 1985 inguru horretan, beraiek erabil zuten modu pribatuan urte batzutan, eta 2009 urtean ja Lorena emaztea eta biok erabaki genuen transformazioa egitea eta hotela, Iriarte Jauregia hotela irikitzea. 4 izarreko hotel bat da, hasieratik argi izan genuen eskaintzak bi ezaugarri izan behar zituela, alde batetik lasaitasun eta gero ere oso pertsonalizatua, 21 logela ditugu, danak bere nortasun ezberdinakin. Badira urte desente, lagun egin ginela Enrique Fleischmannekin. Enrique sukaldaria Mexikotik etorria, berakin egin duguna da bi proposamen gastronomiko dazkagu. Alde batetik tradizionalagoa dan edo familiarragoa dan bistro iriki dugu, Iriarte Jauregia hoteleko bistro, eta bestalde esperientzia eta esaten dena kreazio edo autore sukaldaritza eskaintzen duen Baiara jatetxea. Platerrak eta errezetak bereak dira eta bere bizitza anitzaren, esperientziaren ezaugarri horregatik askotan nabarituko ditugu izkutuan toke mexikarrak, amerikanoak, baina oinarria zalantzai gabe bertako produktua, bertako merkatua, denboraldiko produktuak. Jatetxe hauek irikita daude gastatu nahi dituenentzat, ez dira zertan hotelean ostatu hartzen egon behar. Orain ezagutuko duzue Latz, sukaldari oso ona, eta beraren eskutik probatuko duzue Origen de Maiz deitu zion Enrikek, dela artoaren inguruan sortutako errezeta oso partikularra eta oso berezia. Orduan, Olatz eta errezeta uzten dizuet zuen aurrean. Hortako erabiltzen dugu palomitan urakin indako merenge lehorra, krema pastelera bat, mantekiakin iten dugun tofe bat, palomitak xehetuta, lore batzuk apaintzeko, eta platerai kolore pixkat emateko merengea erreta. Postre hau montatzeko lehenengo krema pastelera jarriko dugu, mantekiazko tofea jarriko dugu, orain palomitazko merengea jarriko dugu gainen, orain polvo de palomitas jarriko diogu. Eta orain amaitzeko turronde Gijonako izozkia jarriko diogu. Loretxo batzuk kolorea emateko. Eta hau izango litzake gure Origen de Maiz. Joseba, ikusi duzu Olatzek preparatu duen postre goxua. Hemen gaude Baiara jatetxeko jangela berrituan, Iriarte Jauregia hotelean, Bidania Goiatzen. Así que nahi dezutenean, animatu eta etorri. Agur! Ai, ama, baina zelan txukun egiten dezuen. Beti puntxa-puntxako gauzakin eta zer nolako paragia, Bai, kristona. Gipuzkoa baino barnek aldia hor, Bidani aldia. Ona, lagunak, horrela jarraitu. Haupa Enrique, haupa kuadrilla, oida, talde lanian ez da ota eserre, haupa taldia. Hemen jarraituko deu, hemen ja potxa-potxa indakau, botako jo esne gaina, eta pixkat irekitze unian ja, ingo deu. Pasatu ja berriro boltsoa, birrindu eta krematxo ingo deu. Baina lehen da ingo jakenek hemen parmesano dakau gazta, jarriko izute hemen raia horia, pixka raiatu, dana ez, hola pusketa bat, hau betetzeko, eta gero ja osagaiak goitu gure entxala daiteko. Meniko jat eta gero horra bota? Bai, horretu moldatzen bai. Eta hemen ningo detena da nik hemen tomatitxo hauei, hemen, gatza mesekat, gatza hartuko jat, botako jat pixka tomatiei, gatza tanto bat, piperra pixkat, eta olio tanto bat. Eta hauek labian, esan dugu labian bukatuko ditugu laite. Zain ditugu uretan, bakarrikan eskaldau txiki bat eman zuritu alizateko. Barrutikan gordin-gordina daude. Orduan hemen goitugu pixkat goxatu, geho askorez, ikusiko zu, 5 minutuan ia indango dira labian. Orduan nola sartu hemen, eta hauek entxaladan jarriko izkigu, eta kiston txukuna geratzen dut. Xamurra, tomatia hola goxo-goxua. Gehiago, berdeko? Ni uste nahiko dakaula gure entxalada, entxalada txiki bat inbiar dugu lagungarri bezala nahiko izango. Eta hemen txebeitu honek ja irekin bat eman du, tengo deuna da, hemen txe berrindu. Oso fina balin badao, gero beste irekin bat emango jo. Eta aldi berian, basekiat, bira dakazuela guain Espaini mailan, hemen gipuen Euskal Herrin tope biltzi zatela, baina atzerrian ibilitakoak zeate.
Bai, hori, hori kokenekin, kobrakin ingo diau udazkenetik aurrera, eta kokenekin, bai, ibili ginen, Japonen, eta... Japonen? Bai. Wow, araño, Eta Japon, kontatu ja, porque hori beste kultura, beste historia, ni nauk sekula Japonen da espinatxo hori basikat, putuko goza, elikadura aldetik handa gaineanik arraia nola erabiltzen da nia morratuan aukela, basika gogua egotekoan. Kriston esperientzi polita, beste kultura bat, beste modu bat, daneako, gu hemen dihun, hane oso errespetu bat, eta han musuik eta etzeok, hola eoseinekin, edo nola itezateko. Eta, gu juten dituan, hau da, ez da gize, eta behaien gainea, un musu ematea, atzeaka pixkat, darrituta bezala eta hola, baina... Bai, pasadat, oso estremoa dituk, oso zorrotza gauza batzutan, eta gero soldatze dituk, eta errepente, kriston... Bide bai estremoa jute dituk, no? Desfasa. Muturrekoa dituk, txukune hon berdianen, hau txukune egin. Eta desfasatze dituken nien, desfasau egin. Merchandising ikusi daten, lerroik zuzenena han ikusi da. Hemen beti dek, atoki hartu ez beti biltzea ezola, ez? Baina zuzena. Eta gero hori, gero ea 10 kontzertuan, jendea publikoan daula, desfasau gitek, Bai, horta... Hombre, hainbeste baina txukunibilita beti, momentu baten desfasatu dituk, ez da? Eta oso estetikoa dituk, baita ere, etzekia, punki bat, punki, osea, goiti beraino hola jantzita, edo elegante joten dena, elegante goiti beraino, eta jatekuare, pentsa, osea, jatekuakin, jute itzan restaurante bateo, eta beti kanpuan dakak, plater hori beha, baino inda, osea, plastikozkoa, jakite, hola, iki ikusteko, ze jangoeken, eta gero iten berdin. Bai, flipantia, eta oso toki isila dek, horrek atentzio dek. Osa, jende asko zio, baina etxu barullu. Ez, dek pasada bat, osa, goratzen hauke Sibuyako bide gurutzian, igual 2000 pertsona semaforo baten pasatzeko momentua, esateko, hemen oin kriston izango, eta derrepente kriston isiltasuna, bakoitza bidetik, eta pasada bat, nire atentzia. Golfian jolasten nahi dekela norba, Bai. Eta hemen 30 juntatzea ditu, eta jak kriston libazio, no? Zin baino zin altu itzeiten. Bai, abioian, bidian, abioian, gojun ginean, da, gara, guk izan emozioakin, da hola, eta eta, gara ardo bat, abian atzeko aldian, eta jiji, jaja, eta zafata bat etorri ban, da, zuen tokira jun, hemen neska bat, Japonia neska bat, eta negarrez dago, bihar azterketa oso importante dauka, eta ezin da kontzentratu, eta ezin du deskantzatu, eta ze pena! Gero, formal, bigarrengo aldiz etorri zanian, orduan jungina, baina... Orduan jatzugu, no? Bai. Bueno, hemen ikusiek, hau jarria paela berezilaek, baina, etxian ez bakazu sartari normal baten aldaine bai, Hemen, ingo deuna da. Beitu, huelta bat eman. Vale, niten denantena hori, eta batzutan hori de, gehitxu izatek, gutxi berri izate honek, Hori, tendu papelak ingo pixkat. Vale, eta guain, hola, segotako zio. Eta ondo banatu, fina gelditzeko. Hau, fina ituken krepak goxu izatetuk. Hola, bestela potolo gelditze ituken ez dituk hain goxok izaten. Horren hasi jarri. Eta garrantzitsuek aurrenengua, batzutan aurrenengua peatuitek, Aldea, aurrenengo aldea ondo itia. Askatu alizateko eta ondo ateatzeko. Orduan, pixka, mingaina batekin lagunduko nauk, iskin ateatzen, abazimon zateatzen zaiten, Eta gero, buelta matezunen arrautza botako jau, jarriko jau urda espiko egozila, eta gazta, zuzenian. Horren hemen hola. Eta hau, espatulak indaiten ibili berren, honena eskuak izatituk, Eskuakin hartu, horrela xein, buelta eman, hola jarri, eta arrautza, bota bertara. Eta bertan egozikoa. Eta gaurkoa nola iten nahi gaituk, ze sartuko joan hemen, ze gauza sartuko izkion hemen, a ber. Hau, bakoitza bere guztu egin berrik, eta hemen eozer gauza da sartu, hau bokailo bat itia bezala,
Ba, nire semiak no filla, seguramente. Bai, no, Nutella errapila, Nutella errat. notillo, Nutella o crema chocolate. Bai, baina, bueno, zer gauzan, bueno, barazki batzuk bai, ez? Bai, ez da? Bai. Apitzak, aizkenengo aldiz, bai, nuntzen nuan, urnietan, probatu nian talua barazkikin. Bai, Zego, Da, zua, ona, zego, ez? zua. Seguru. Mundiala. Seguru, bai, ez? Bai. Niko ni emango zio bitartian, o? Bai, igori eman, Bai. birrindu, bai iragatzingo de hemen, txukuntikun parteko. Hauek abernu azkaun, pixka gehiago lagako dio, eta honi guan hemen gazta gota. Nahikoa, o gehiago... A ber, nola Bai, dizkusten igual. gehiago. A ber, Geixo, igual ez. akutsi. Bai, pixka gehiago, bai, pixka gehiago. Bai, hemen di pasatzeko. Goingo jatena goiara bat jarri hemen. Errezago pasa izateko. Eta, bueno, hau ja zutatik hemen pixka taltea. Hemen gazta jarri. Ingotena da hemen zua guain jetxi, Zaila inda da okrepa ez teuna nahi de erretziak guztia, nahiko tostatu zaigu. Ingotena da ura zua jetxi, gazta jarri. Eta hauek itxi, a ber. Zemo gatzen zeten, ta. Horrela. Horrela itxi, alde batetik. Zemuzkoa. Nentzat, perfecto. Gatza bikain. Bai. Oso ondo. Sona ze. Vale, horrela xe. Vale, hori guen inbiberrekena dek, behitu. A ber, beste mingaina badakate. Bai, badakat. Berta bota, eta mendikan pasatu, eta hola fin-fina utziko jau, bale? Meiak nahi jau. Bai. Eta hola, hau jundu, garbitza botako ju, oso ondo. Bueno, eta telebistan, saioen bat aurkezten ibilize, are bai, ez da? Bai, bilitakoan, hau, bai, pare baten edo. Pare bat, Eta zemuzko esperientzia. Saltzerua nau pixo eta. Saltzerua, hini bezala ez dakik esaten zerrei, no? Hala berdik. Kosta, askotan. Kosta, zaigu, bai. Bai, garai baten Gaztea Life izeneko programa baten. Bai. Justo ETV3 kanala atea eta orduan, hasieran. Eta hori kontzertuen saio baten. Eta gero Izarra kalean, baita ere, hor uda baten, abeslaria zeuden zea baten, programa baten, eta bueno, ondo, espentzie oso polita, eta hola, eta... Errepikatzeko moduan, egin berriro beste saion bat... Zertik ez, no? Bai. Nimatuko baituk. Habola utzikoet... Ema jokola, behitu pixkat goiela utziak, pixkatola vale. zanpatzeko, Vale. eta zanpatzeken nien nola erresago bateako. Vale, eta nik hau, arrautzak goitikan pixkatiteko, ingotena da, ikutu bat emango jot labian. Minutu bat, bestela lehortu ingo zaigo, bakarri nahi dut, goiko zuringua inda gelditzia. Horrela jarriko deu, labian emango jo un minututxo bat, entxalada prestatzen duen bitartian. Horrela xe izango. Ja, tomatituak prestazkau. Torreunea. Vale, ba. Horrela xe. Eta, ja, bideratuta sekau gure Horrek itxura ona zeukak, Itxura arraola, tomate horieko la jateko. Bai. Axala bere grazia sekake bai, geresi tomatetan. Zeratik, aura sartzeken nian osoikan, estanda hori teiken nian, zanpatzeke eta paf, estanda teitek. Baina holare, xamurrak, asali gabe, fin-finak, txukuna gelditzek. Bueno, eta hemen, geho jarraituko deu krepakite, baina, bueno, ni uste gaurko platereteko batekin nahiko da gaula. Geho bestien, goia ez diagu, erdina gana ingo bat, no? Igual bi bakoitzak, jango eskila eta... Bai, no? Ni goziak etorri nahi baina, osea, que... Da ni goziakin kontuz, Bai, no? Bai. Osea, transformatu egiten nauk. Ona. Bueno, hemen ikusi zuen, olio pixkat, gatza pixkat, intxaurra pixkat, gaztare bai pixkat, ze finateak hori saltza, ona. Vale, relaxe, eta hau, hortxera, oso ondo, eta ja ingotena da, atea eta platera eratu. Manijua. Venga. Vale. Bikain. Olare, gazta guztia eta hobeto urtutzea, eta txukuna gelditukoa. Vale. Ingo deuna da hemen. Piper pixka bota gainetikan. Horrelaxe. Gatza, lori txantxo parean egute gorringuan, hola, kris pixka notatzia. Eta besti gabe, bagoaz platerea. Hemen txejarko deu. Geroko hau hartuko deu. Horrelaxe. Vale. Eta ni uste tingo deuna da.
Hau, albotikan bota. Eta entxalada hau jarri hemen jartzeko, behitu, jarri zak hemen. Hau dana, barruan, eta gero 4-5 tomate gainia, bale? Vale. Vale. Horrelaxe. Eta hau, horrelaxe botako jo. Piskat. Vale. Horrelaxe. Beresi, tanto bat. Horrelaxe. Eta hemen txesekau. Gaurko krepa. Ona. Txaladakin, onduan, lagungarri bezala. Eta indi, jau, hemen dakautana, zeatik angoen beste pare bat inbertu, Bueno, lagunak, ondo izan, eta arratzalde hona pasa, eta hi mila esker gurekin izateagatik, Iri. eta arrakasta asko duki, bale? Eskerrik asko. Venga, aio pelaio. Agur. Agur. Aio.